Iaz hasi zen Gipuzkoako autobus zerbitzua hobetzeko prozesua. Teknikariek 56 herritan eta internet bidez iritziak jaso ostean lehen ondorioak atera dituzte. Aztiker enpresa izan da ikerketa egiteko arduraduna. Azterketetatik ateratako ondorioak eskualdeko hainbat udal ordezkariri azaldu dizkiete. Hauek aztertu ditzaten. Iruditzaigu aldundi bezala oso garrantzitsua dela ikustea bai herritarrek bai udalek, aurreko parte hartze prozesuan izan dut ekarpenek zenolako islada izan duten, guk orain aurkeztu behar dugun aurre proiektuan ez, eta pixka baita ere animatzeko jendea datorren parte hartze prozesuan berriro parte hartzera, nolabai islada duelako aurreneko fase hortan egin zuten ekarpenak aurre proiektuan jaso dialako egin handi batean, eta aurrera begira ere, hobetzeko aukerak ikusten dialako, eta jaso honetan Buruntzaldeko eskualdeekin ematen egera bai parte hartze prozesua eta bai zerbitzuen berrantolaketa, eta bi eskualde hauen artean lehenengo fasean 1200 ekarpen jaso ziala, 56 herrietan guztire 3000 ekarpen jaso zian, eta pixkat, ez dakit, nik uste herritarrek bere egunerokoan eragiten duen heinean, bere sentitzen dutela zerbitzua, eta horrek animatzen dituztela ekarpenek egitera, eta gero nolabait, asebetetzen maila handia erakusten dutela eskualde honetan, azkeneko hilabetetan eta egindean aldaketek, nolabait asebetetzen maila handia erakusten dute, eta horrek ere nik uste animatzen dula eskualde honetako. Tolosaldean, batez ospitalekin loturak eskatu izan dira, bai unibertsitatearekin ere loturak bermatzea, errefortzua jartzea ordu puntetan, pixka batez ere horiek izan dira, ez. Hurrengo asteetan prozesuaren bigarren fasea egingo da. Herritarren beharrak erantzun ote diren jakiteko. Horrela, teknikariek egindako proposamenen inguruan berriro herritarrei galdetuko zaie. Gure eskualdearen kasuan bilerak Amasa Bilabonan, Tolosan eta Iruran egingo dira. Bilabonan martxoaren 27an 7etan Subijana etxean. Tolosan hilaren 31an Kulturetxean 6:30etan. Eta Iruran aprilaren 1ean hau ere 6:30etan hasita Kulturetxean. Gu momentu honetan aurre proiektua behin betiko zisten ari gera, bitartean aurre proiektu horretan, aurreneko faseko ekarpenetik abiatuta landutako proposamena herritarrei aurkeztuko diegu, eta behin herritarren ekarpen hauek jasotzean, proiektua behin betiko idatziko dugu, eta proiektu hori izango da, nolabait, lizitazioa aterako dana, eta 2015 hasieran nolabait jarriko diren zerbitzuen islada, ez?